Mondragon Unibertsitateko Heziketa Zikloko bigarren mailako ikasle talde batek Legok antolatutako lehiaketa batean hartuko du parte. Euskal Herritik aurkeztuko den talde bakarra izango da Robotek taldea. Entero ginean kanpotik, zelan Legok aurten lehen aldiz Europan, bai, antolatuko dauen txapelketa bat non Heziketa Zikloko ikasle zuzendu diragoan eta bertan ba diseinua eta kooperazioa lantzen diren. Genian da proiektu bat, gero enpresa baten be aldosun aplikatu. Osea, te ikasteko be ondo. Diseinatu duten robotak uztaiak mugitu eta alik eta puntuazio altuena lortzea du helburu. Baita leia irabaziz gero arerioaren robota jasotzea ere. Jo, arua, hemenik ta jarri dugu ohiko aldia. Helburua zenbat eta gora gora jarri aluak, ba puntuazio gehiago. Antolatzaileak fabrikatzen dituzte edo pieza batzuk eman da, sortu da luzu robot bat. Eta pieza horretatik abiatuta robota sortzen hasi ginen, egin genituen prototipo bat. Hemen azaltzen dire jokoaren hiru faseko gauza garrantzitsuena. Osea, arintasuna mugitzeko, aroa kartzeko erabiliko dugun sistema. Eta gero hemen ikusten dena da azkenengo fasean beste robota igotzeko erabiliko dugun sistema. Hau da, pentsatu duguna. First Tech Challenge lehiaketaren helburua ez da robota diseinatu eta produzitzea bakarrek. Lehenengo fase izango litzateke robotaren aurkezpena da tribunalen aurrean. Tribunal hortan ikasleek euren robota aurkeztu, atalez berdinak eta erakutsi, eta tribunalak egindako galderei erantzun beharko diete, ez? Egindako dana, azaldu bida kuaderno hontan, gero epaileen aurrian, ba, argudiatzeko indogun dana, eta ikusteko ba, dano parte hartu dugula. Bigarren fase baten izango litzateke txapelketa bera, ez? Orduan talde bakoitzak besteen aurka jokatuko luke, puntuazio gehiena daukan taldeak beste bat aukeratuko luke adiskide eta bikote hori mantenduko litzateke ja txapelketa bukaeran arte, ez? Ba, finalista bikote bat irten arte. Finalista horiek gero ba Estatu Batuetako txapelketara joango lirateke apirilean. Torneoaren beste alderdi bat da marketing aldetik, lortu behar duzu patrocinadoreak, egin behar duzu ezagutxera proiektua, eta hori ere apiten dute kontuan baloratxerakoan, pues ez. Babes handia jaso du Robotek taldeak. Bai, eskertu, ba, batez be, ba, jaso dugun laguntza gaitik, bai. Eta gero batez be, ba, bueno, ba, gure babeslei, ez, hiru babeslei, Ikalau, Pabor Automation eta Mondragon Asimdiri. Atzeko txapelketa hau, eurei di esker, goazara, eurei di be, eskertu.